Inoiz ikusi ez duen batentzako lan egiteko lekuak, gero lan egiteko moduak, gero hartze baten egunerokotasuna ere bai, ez delako 8 orduko lan bat, azkenean pixkat esplikatuko dugu ere, eta, bueno, zerbait berezia izango gala bintzat. Gazta nola egite deon, pixkat esplikatzen dute ikusingo pixkat non lan egite deon, da, bueno, orokorrean badena izango pixkat berezia, gutxitan ikusi duen batentzako bintzat. Montaz bizia, eta azkenean hartzai baten lana da, oida. 24 ordu, pixkat behidatzea be hartaldiai, be lana egiteko moduai, gaixo daun, ez daun, arkumen bat gaixotzen baldin laundu inbertze behaten, da, azkenean da gure epoka lasaia udara da, mendien daudenean, baina gure epoka lasaianea da 40 orduko lan aste bat da, udarakoa. Neguan daude igual, egun osoan, 24 ordu dira. Daude, behaien gainean, eta pixkat behidatuz, o gaixoten baldin baten bat, o arkume garaian, o bizitzeko modu bat, ez da lanbide bat, azkenean bizitzeko modu bat.